Kaixo Euria, hemen egin dugu korrikaren aurkezpena. Korrika bator! Korrika badator, gogoratu, martxoaren 27an. Galdakotik pasatzen da. Goizeko 6:30. Azek legainak eta guzti, etorri, korrika egitera. Kali motxopare bat hartu eta lorik imarik. Hori, irakurri geuria, entzun geuria. Bai. Geuria da, ta geuria da. Geuria da, ta geuria da. Aurkezle on bat edo aurkezle euskaldunak. Dago txami eta jo gara. Ya está. Pillo, errepara. Bat korrika, bi korrika, bilaka korrikari. Bat! Horrela!